jakin erraza asmatzean non gauden ez da, Andra Mari Zuriaren jaietan Gasteizen, hementxe Andra Mari Zuriaren plazan. Ahí ba, plaza moitu detokiz. Jai eguna handia, urteko handiena. Euskaraz kantatzen. Gasteizko kantagunekoakaz, 30 autobus cada gente bat gara. Urte osoan daramaguen zaila txara ondo egiteko. Ilarria erdian eta zu. Ni kartela ikusi dut hemen Vitoria Gasteiz, belarrakin, baina plaza ez da berdine, plaza moitu duetokiz edo, ze pasa? Osea, kartela mugitu duen. Eske nire... Ai, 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 ai! Paloma. Gasteizko jaietan ligatzen da, bai edo? Nik uste baietz, nik ez, baina beste batzu bai. Lagun bate kontatu dizu, Bai, hori kontatu idate, Zer izarete antolatzen hementxe Foruen plazan? Abarka jaurtiketa. Ze teknika behar da ondo botatzeko? Hola, buelta bakarra eta bota. Bota duzu? Bai, Eta hacemos Honda? bigarrena geratu da. Bigarrena! Bai. Galdu dut hor, finala. Iker, ITV. Por favor, fuerte aplauso para Iker. Venga, gora! Txurru miren zuengatik, ba! Desastre totala, bagoaz hemendik. Ojito, txurru miren, dantza ikastaroa hementxe zuzenean. Guazen! Venga, perreo beraino eta autoestima goraino, venga, ba! Va. Venga, Marta, va. Batxatita ondo, baina beraiek hobeto egiten dute. A ver, cinturita, nola? Epai! Aupa, Carlos!